Aromaterapiak ezin du medikuntza tradizionalaren alternatiba izan. Baina hainbeste botika gabe sendatzen laguntzeko oso baliagarria izan daiteke. Hona hemen aromaterapia aplikatzen zaien gaixotasun arrunt batzuk. Artritisa. Kaltetutako tokian zapi beroak jartzen dira, goizean eta gauean. Ur berotan nahasi koilarakada bat sagarrozpin, bina tanta pinu olio eta zipres olio eta izpiliku olio tanta bat. Nahasketan bustitoaila eta jarri kaltetutako lekuan. Erreuma. 100 gramo linazi olio eta 10 tanta erromero olio esentzial nahastu eta kataplasma bat egin, eta mindutako lekuan jarri. Bero dagoen bitartean eduki toalla baten laguntzaz, egunean bitan jarri. Eztarriko mina. Gargarak egin, 5 pasei aldiz egunean. Basokada baturi 2 tanta salbia olio nahastuta. Hotzeria. Bularra hartuta duzunean, almendra oliotan eukalitu edo pinu olio esentzial tanta bat nahastu eta bularrean eman.